Nola erabili erreprodukzio zerrenda YouTubeen? Bueno, nahiko erreza. Beti bezala, gaude YouTubeen, eta gure kontuarekin baldin bagaude, sakatuko dugu ikonoan eta tu kanal. Zure kanalera joateko. Sartzen gara kanalean eta badaukagu betiko menua. Jartzen bagara edo mugitzen bagara menutik, joan gara gauza desberdinak ikusten. Hemen agertzen da listas de reproducción. Eta orduan, no tiene ninguna línea de reproducción, sartuko dugu berria. Orduan, egingo dugu gestionar vídeos, eta hemen berriro badaukagu vídeos eta listas. Jartzen bagara listas gainean, ez dago ezer noski, baina hemen bai daukagu ja, nueva lista de reproducción sortzeko. Nik hemen badaukat bideo pare bat, edepuldekoak eginda, eta orduan egingo dut erreproduzio zerrenda bat, izen horrekin. Publikoa pribatua izango den, betikoa, eta egingo dugu krear. Badaukago erreproduzio zerrenda, noski hemen ez dago bideorik oraindik, eta egingo duguna izango da, gehitu bideo batzuk horretan. Joango gara gure bideoetara, eta aukeratuko dugu, edo aukeratuko ditugu, nahi ditugu bideoak sortzeko edo sartzeko erreproduzio zerrenda horretan. Hartzen baditugu biak, egingo dugu añadir a la lista de reproducción, bat daukagu bakarrik eginda, hemendik egin aldugu berri bat baitare, hemendik bertatik, baina, orain gehituko ditut bi hauek, edepuzle zerrenda. Se ha editado la lista de reproducción, eta orduan, orain joan egiten banaiz zerrendetara, ikusten dut edepuzlen, egon behar direla, kargatuko dut berriro badazpada, baina egon behar ziren hor bertan. Berbada luzatuko da pizka bat, egiten, orain agertu daia, zerrenda berria, eta hor daude bi bideo. Edozein momentutan zerrenda hori editatu ahal dut, eta editatzen dudanean, egin ahal dudan eta batzutan gertatzen zaiguna, bideoak ordenaturik joan behar dira, hori azalpen bat jarraitzeko edo, eta da, igo ditugu beste orden batean. Hemendik bertatik mugitu alditugu bideoak, eta nahi dugun ordenean jarri. Lehenengoa bi, eta gero hiru. Hemendik mugitu alditugu. Eta bueltatzen bagara atxera, ikusten badugu hemendik reproducir todo, sakatzen badugu, ikusiko dugu, zerrenda osoa. Bi bideo daude bakarrik, kasu honetan, baina, hemen, biak ikusiko ditugu hemendik. Erreproduzio zerrenda horren esteka hartzeko, egin behar duguna da, kopiatu bere helbidea. Kopiar, eta hori partekatuko dugu jendearekin, zerrenda horren esteka emateko. Horrela, kudeatuko ditugu, errez eta harin egiten ditugun erreproduzio zerrendak YouTubeen.